Eta ez bakarrik Gasteizen oteagatik, baizik eta aspaldien ez dugula jotzen ere. Diska azkenean urtarrian etea zen, eta justo pandemia etorri zen, eta bat eta bestia, eta raiada guztiak, eta Hala ere, gustatzen zaite hemen egon izatea, aukera otia hemen egoteko, eta etorri zanagatik, ez dakit, zuen familia guztiakin, musika hori disfrutatzea, eta oso musika suabea da, eta azkenean nire nik egin ditun kantak izan zian netzako, eta bosoain bihurtzen da zuentzako, beraz, disfrutatu. Eko bat, apa eken, egun horiken! Abello ba. Austin astura izan. Karo, trukan izan izan barra, no? Bueno, jak estoi aurkeztu dut. Eko bat kanta berezi nun, situazio batian nun, asko maite nun pertsona bat, eta askotan gertatzen da, ez danean berdin gertatzen edo igual bestia zurekin aldatzen dala jarreraz, ez? Azkenean barkamen bat ez urako onartzen edo ez diak gozak igualak, ez? Zia berdinak. Orduan nabaitu nun normalian askotan pertsonak, ez? Izugarrizko, pareta jartzen dugula askotan, eta norbete jartzen duenean, kostata jartzen dugunean jartzen dugu, ez? Hau da justo al revés, niri jarri ziatenian.
Ez zaitut entzuten, ez da ikusi ere. Tok, horaltzaen, irentxa duzu nire laguna ditxu gintzori. Atzean gelditu zarela dirudi, eskua askatu eta iluntasunean geldi. Galduta zauela mundu guztiak daki, horrek ez dizu ematen ni zanpatzeko baimenik. Tok, horantzaen, ez zaitut entzuten, ez da ikusi ere. Tok, horantzaen, irentxa duzu nire lagun polit sentiko hori. Non dago naturaltasun puntu hori, zure apareko kuadro aztu bat naiz ni, besteen artean kolore ezberdin, baina nola ez zuretzako kokapen berdin. Zugan espero nuen egin puntu bat, benizki bat ez ikusi nuen. Zuretzat norbait nintzenean, maitasuna daztuz, gizaki bezala idazten dizu. Tok, horantzaen, ez zaitut entzuten, ez da ikusi ere. Tok, horantzaen, irentxa duzu nire lagun politiko hori. Askoz martxosago izango da goazen hemendik goraka. Kanta hau erabakiak deitzen da. Ia, bai! Martxa moduak, Bueno, kanta hau erabakiak deitzen da, eta esplikatuko pixate bai. Hola motz, erabakiak. Askotan ezakigulako zer egin gure bizitzakin, askotan gertatzen da hau. Eta momentu oso nahi dutuztean kanta bat egiteko horri buruz. Ezakigunean bide bat hartu, ala bestea, baina nahiko martxoso kontatu nahi duen, beraz, bortxik joa. Beste
ez dut azkaratu nahi ditzen da, eta sonakarekin bota nuen abestia diskan, eta, bueno, kabreo batekin idatzen nuen abestia, batez ere gurasoekin. Fijate, gurasoekin haserretu nintzen, eta konturatu nintzen, hogei urte ditut, orduan konturatu nintzen orain dela gutxi. Badaudela ardura asko barritugunak pertsona bezala, ez? Gizaki bezala. Eta, klaro, nik esaten dut, ja gehiago ikasi dut, ja. Ez dut gehiago ikasi nahi, ja ezin dut nahi, ez? Eta, kabre horrekin nahatzen nuna bestia. Eta Ikeren nire izan zen flamenko bezala botatzea bestia. Nik ez dut flamenko egin, no? Saiatuko beha, Hori da, bereek egin zuten. Baina, bueno, hemen ingo dugu bertxio akustiko bezala, eta espero dugu asko gustatzea, eta ez zuen gurasokin asko aserretzea, bale. Eta behiratzen dugu. Ja, amari. Suposatzen dut, eta seguru baietz, hemen dena jakingo zutela zindan, hiru aste, Mikel Urdan garinena. Baldin bakizue, nahiz eta maskari jauki jarrita, gustatuko litzake zuen ahotsa hona iristea. Ze ez dut aurpegi ikusten, eta ez dakit zaizun iruditzen kontzertua ez dakit ezer. Orduan egon litzateke zuen ahotsak entzutea hemendik, eta hoxe, Mikel Urdan garineri hemendik muixupila. Iskinon tanak idazten dizut
agindutako promesa hura ezin kumplidu lezake. Loriak udan kantatzen baitu, inoiz gutxitan ez uste. Letrak ez ditut oraindik ahaztu, akordatzen naiz hainbeste. Loriak udan kantatzen baitu, inoiz gutxitan ez uste. Letrak
gero eskuratzen ditugu nire abestiak, azkenean bi kanta hauek ingenitu asko gustatzen zizko dago, eta segituko dugu nire adan batekin. Eta da, horri kantua deitzen da, eta izan da nire abestietako inoiz konposatu dudan abesti mori intimoena. Eta ala egin nahi nun baita ere diskoan ere, oso intimoa nahi nun, garazirekin batera, piano eta batxekin bakarrik, ze horako gea ez da xinplagoa gozak edo eta gehiago iriste zaizkiu. Eta, ala da, barritu zuen. Eta, hoxe, eta orduan, pues, hau, azuentzako da. Zuk eres salduzuna, ahaztu egin zaizun ni naizena. Eztezina zai zure azalaren gozoan, beste bati dastatzen utzi diozuna. Zein egindakoak niriak direla uste. Maite minduta irudi bat zoroitzapenez eman zenidan horrez, baina faltsua esna zaitez. Sinistu nizun hitz bakoitzura ezer balio ez zuena. Eztezina zait kilimaka utea zureana. Zure aholku on eta txarrak partekatzean, eztezina zai nirekiko axolak gabea. Esna zaitez. Sinistu nizun hitz bakoitzura ezer balio ez zuena. Ahaztezina zai. Entzun dezuten ez hau maite min bat zan, baina mina. Benetako mine izan zen, bai. Eta hau izan zaina min hortatik atean nintzanean pixkat, eta atean nintzen pixkat, Oain ulertuko zuen zer esaten. Gaizki hitz egiten dute
Ziko gai izango nintzen agertzen bazara zaritu nire aurpegi puskaz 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 Espero eta asko disfrutatu izana. Azkenean, boletxo hau, boletxo intimo hau. Neko suabe hasia, baina hau kretzen du mukatzen da. Eta berez esan nahet, eskerik asko, respetatu zu pila bat, isiliko martze datuako eta kaina bat zaurako onduan, ez? Eta eskertzen da pila bat esportzua. Eskerrik asko benetan, etzako sobe egun berezia izan da. Nea mamaren urtetetze diat ezin izan da etorri. Eta hemen diba musu pila bat zizketa besti honekin. Eta azkereko dugu abestekin goaz, dala denborari miresmena, eta izan zen idatzi nuen lehenengo kanta.
eskerrik asko oso berezia izan da. Eskerrik asko. Bai, ama, isiltasuna! Beste bat! Ez genuen hau espero, ikusi zuten bezala. Lehen esan diet hauei, garo, esan diet bezala, gaur nea maman urte etetze dira. Eta kanta bat egin nun, eta ausartu nintzen gaur kantatzea, eta nahiz ausartu. Eta hor dugu noain esan diot Ikerri, Iker, ez egotzeu singela, el que más ha vendido, pues no. Zatik ez du kantatzen akapela. Eta kanta nahiko akapela izango da, intimo izango da, eta ez inok entzun. Orduan, netzako oso berezi izango da, eta hurrengo proiektutan entzuten dezutenean, batu momentu hontaz, zein digo batuko naiz. Orduan, bueno. Bihotz bakar bat zaindu nazazu eman hau beti babesten nauen honek ez dituzten zu sentitzen abesten dudan honek larru horritan plana utzi arrotasunari esan diot jun zaitez zure hitzen ziztasen hitzeko isiltasunari esan diot jun zaitez esan ez diren gauzak ez asmatzeko bihotz bakar bat zaindu nazazu eman aurretik ibaiaren soinuak aspalditik nau ibeldurtzen uraren garaioan argiak ditu xamurtzen arrotasunari esan dio zaitez zure hitzen ziztada sentitzeko isiltasunari esan diot zaitez esan ez diren gauzak ez asmatzeko. Iker Laurobaren diskak bai atzean daude. Orduan bueno, ez dara niria bakarrik, osake guai. Eskerrik asko. Iaren urrenka respetatu ze aterako gara, lehenengo ja, bigarrena eta horrela